Kaixo, Maria Jesus Azurmendi naiz, Zumarratarra, aspalditik ibiltzen naiz margolanean, eta azkeneko aldian batez ere akuarela landu dut. Eta duela 2 urte hasi nintzen akuarela eta kolaxa pixka bat esperimentu bat bezala egiten, eta lan batzuk egin ditun, serie nahiko landuta, eta horrekin erakusketa bat erabaki dut egitea, eta hemen nago. Hemen ikusten dana da, Marruekosera joan nintzen nire seme-alabarekin, eta han, argazki batzuk atera nituen, eta gerogo hasi nintzen pixka bat lan batzuk lantzen, eta akuarela eta kolaxakin batea eginda dago. Eta hemen ikusi daike ezaguiran, eta baita ere marraketzen ibili ginen, eta ikusi genuen, bizitatu genuen unibertsitatea nahiko historikoa, eta argazki batzuk atera, eta hor gero karrikan ibili, eta argazki batzuk atera, eta gero hemen ibili naiz estudioan lantzen lanak. Hemen ezaguira ere ikusten da, han portua eta ikusten dira. Hemen ebai, segitzen da pixka bat Marrakosen eta marraketzen karrikako ibilita, eta argazki batzuk atera, eta gero... Teknika? Teknika da berdina, hau izan zen duela 2 urte hasi nintzen lantzen akuarela, eta gero gehitu nuen, batzuetan izan da lana akuarela hasita eta gero gehitu dut kolaxa, emateko beste toke bat artistiko edo, bilatzen. Hemen ikusten da, Kantauri itsasoa, joaldea, Kantabrian, juten geha askotan bizitatzea, eta han Kantauri itsasoa ikusten duzu, eta saiatzen duzu bere sarma bilatzen, eta hemengo paisajeak, izan daike Euskal Herriko paisajea direla, dira Arboledan Bizkai aldea, Bilbo oso gertu dagoen toki bat, ikusten da meategi bat egon zen, eta ikusten da paisaje bat nahiko akantilatuak, eta arrokak eta saiatu naiz, hango zea baita ere erakutsi. Eta inspirazioa? Inspirazioa izan da, juten zea, paseoak ematen dituzu, eta ikusten duzu paisajea, eta esaten duzu, ostras, ze polita, egingo dut zerbait. Eta paisajea, batez ere paisajea inspiratzen dit. Eta hemen baita ere Kantauri itsasoa izan daike, Kantabri aldea, paseoak ematen dituzu, ikusten duzu hondartza, baita ere itsasbarrena, ateratzen ditut argazki batzuk, eta gero lantzen den nire eratan, ematen diot nire tokea. Eta egin nuen gero, beti saiatzen duzu pixka bat danetarik egiten, naiz eta igual serie bat egin gai batekin, egin nuen baita Zumarragako karrika bat, kale bat, non ikusten da Eliza eta nola da nahiko ezaguna, erabaki dut jartzea. Eta, hemen ikusten da mendia, ibiltzen naiz nahiko, eta hortik ere, udazken bat egon zen nahiko lehorra, eta argazki asko ikusten duzu eta esaten duzu, mendikan zehoz eratera behar dut, eta gero nire eratan egiten ditut. Eta, paisaje idiliko baino ikusten dira enborrak eta perspektibak forzatuak, eta
Ni gehien bat saiatu naiz betikoa, nik egiten duten betikoa saiatzen hortikan irten, eta esperimentu bat bezala sartuko diot, gero ez dut komentatu, gehitu duten gehiena izan dira, nik egindako akuarelak, esaten duzu, egin dute ja bere bidea, eta hala ere gustatzen zaizkit bere koloreak, eta beti azken finean zehazu, eta gehienetan kolore nahiko berdintsuak ateratzen dira, eta horrekin landu dut pizkan hori, mosteko eta emateko akuarela. Gero ikusten dira beste papel mota, baina gehienak hori. Izan da, nik egindako akuarelakin, kolaz pizka bat sartu, hauetan ez dut asko sartu, arboledan egindakoan gehiena da batez, dana paperakin egindako landu dut paisajea, eta beste batzuetan, itsasoan adibidez, izan da pizka bat nahasketa. Akuarela landu dut, eta gero, baita ere sartu diotola pusketa batzuk kolaxa. Eta hauek, dira, serie bat egin nuela, hori, itsasoa. Bai akantilatuak, bai hondartza, eta hauek ere gauza bera. Paisajeak dira, baina hori itsasona, hau da hondartza, hauek dira, ibiltzen zela paseotan, akantilatuen gainetik, begiratzen duzu itsasoa, eta esaten duzu, hau, saiatuko naiz harrapatzen, eta hortan. Zelai Aristin aretoan dago erakusketa, eta apirila 10 bukatzen da. Estáis invitados a visitar, si queréis, la exposición, disfrutar del trabajo, y muy contenta y agradecida.